Berso musikatuak entzungo ditugu segidan. Zeruko argian, hasiera-hasieratik argitaratu dira berso jarriak. Justu entzungo degun lehen sorta, zeruko argian ateratako lendabizikoa da. Eta entzungo degun sorta berriena, 1980koa. Bersoen aukeraketa hau, Einaut Agirrek egin du, eta bere ahotik entzungo ditugu. Datozela, Einaut Agirre eta emanaldia musikaz jantziko duten Aitor Atxega eta Imanol Kamio. Ez da jakingo munduan.
Bye.
Hey.
Italian is